Arratsaldeon eta eskerrik asko izaten guztiei. Amasabiamendako kultura sailan azken urteetako joera izan da herriko sortzaileei herrian daukan euren artelanak izan, edo musika izan, edo gainontzeko lanak izan, ezagutzera emateko aukera ematea, ezta? Guk apustu bat egin izan dugu azkeneko urteetan, esan bezala herrian bizi diren, herritarrak diren sortzaile horiek, hemen bai erakusketa dela honetan, bai Aljibean, euren lana erakutsi dezaten, eta baita zinean ere. Eta aitortu behar dut, 11 sorpresa eman ditugula azken urteetan. Sorpresa oso atseginak, oso politak. Gaurkoa ikusi besteik ez dago. Eta seguru nago baina, datozen urteetan deskubritzeko asko da, kaula. Ez dakit esan Amasabiamena sortzaileen herri bat den, edo ez dakit hori aurretzak gehiagik den, baina erakusketak gela honek eman du hortako hori pentsatzeko aukera. Obra ikusita, seguru nago batei baino gehiago etorreko zaizuela Vicente Ameztoi gogora, eta ez da kasualitatea izango. Lagun handiak izateaz gain, jakin badakigulako Ramon Balerdi Amestoiren jarraitzaile eta miresle sutsua izan zala. Eta nire nire aldetik behintzat, plazer bat bada, gaurkoan berriz ere Ameztoi gogoan izatea eta hemen eduki genuen erakusketa ora gogoan izatea. Eta nik uste, Ramonentzate izango ala ore bat, ez da? Gaurko erakusketa honetan haren izena eta haren gogoa hemen izatea. Ramon Balerdiren erakusketa honek zentzua du gure kultura sail honek asmoa duelako Villabonan arte sorkuntzan zerbait egiten du mundu guztiek leku bat izan dezan sala honetan edo beste edozein tokitan Villabonatarrek eta inguruko herritarrek bere obra ikusteko. Ramon Balerdiren obra erakutsi nahi dugu, hemen gaurtik hasita martxoaren 6 arte, eta Ramon Balerdi pintore Villabonatarra da, 50 urtekoa, gehien bat pinturan aritzen da, hainbat euskarritan eta irudi asko erabiliz eta testura asko erabiliz, baina hemen ikusten dugun bezala eskulturan ere badiatu. Aspaldi pintatzen du Ramonek, berak esaten bezala desde que tiene uso de razón, eta hemen erakusketa honetan ikusi ahal izango dugu bere trayektoriako hainbat obra. Primero agradecer a José, a Nora y a Bea por la colaboración y porque siempre han estado ahí. También quiero agradecer a los seres humanos que con su alma me aprecian porque me recuerdan lo que realmente soy. Gracias por venir a los que están y a los que no están y vendrán. Y luego, hace un tiempo, yo me planteé si merecía la pena pintar o dejarlo, ¿no? Y escribí un pequeño fragmento que es este. Y en la mitad de la ignorancia a mi alma pregunté, ¿por qué el deber y la dedicación a la creación? ¿Por riquezas o por adulación? Y ella me respondió, os ofrezco mi pensamiento, mi tristeza, mi desnudez, la renuncia, la resistencia y un corazón breve. Porque sin vosotros mi obra no tendría ni inspiración ni función ninguna. Espero que mis obras os conmuevan y en esa emoción penséis, porque ese pensamiento siempre será vuestro y solo el olvido os lo arrebatará. Y para terminar, no quiero decir nada más porque ya no sé lo que decir. Desde el interior de mis entrañas, un recuerdo va hacia Vicente.